lotxagatik inposatutako jarrera gure gain uzten den zaintza lanen afera emakumearen izenean gailentzen diren gizonak etengabe ukatzen zaigun mintzaiaren hotsa. Feminismotik askatasunera ez baita irautzarik emakumerik gabe autodefentsatik kontzientziak astintzera sutxitu behar da kapitalismo patriarkarra. Zapalkuntzarako joera narkeriari helduz rolak batuta batuz hartzeko garaia dugu ezin beste aldera begiratu mugitzen ez denak ezin kateak sentitu. Feminismotik askatasunera ez baita irauntzari emakumerik gabe autodefentsatik kontzientziak astintzera suntxitu behar da kapitalismo patriarkarra. Askatasunera ez baita irautzari emakumerik gabe autodefentsatik kontzientziak astintzera suntxitu behar da kapitalismo patriarkarra. Feminismotik askatasunera irautzari emakumerik gabe autodefentsatik kontzientziak astintzera suntxitu behar da kapitalismo patriarkarra. Mila esker, Fran.